biok elkartu geha, zuen erronka bat proposatzeko. Ideia neuk proposatu dut, baina nahi izan dekin elkarlan bat, herriko aldizkariakin. Orduan, erronka da maiatzeko sormen erronka izena du. Mikroipuin bat argitaratuko dugu bai Artzapek eta bai nik daukadan orrialde batean, Facebookeko orrialde batean, Otoizko ipuinak izena duena, eta bai ipuinak eta bai irudiak argitaratuko dira. Orduan, zuetako bakoitzak animatzen danak egin dezake, aukeratu dezake irudia ikusi eta iruditik mikroipuin bat sortu. Edo alderantziz, mikroipuina irakurri ondoren, ark inspiratzen zaitunan arabera, irudia sortu. Ez dago bideratuta aurrentzat bakarrik, mundu guztientzat baizik. Aurkezteko epea izango da maiatzaren 1-tik 16-ra, eta 17an egingo litzateke zozketa bat, edo, hobeto esan da, bi zozketa, bat irudia egiten parte hartu duenen artean, eta bestia testu idazten parte hartu duen guztien artean. Egongo dira bi sari, izango dira bi bale 30 euroko balioa dutenak, Gluko produktua etan gastatzeko. 24an beste zozketa bat ingo da, eta zozketa hori izango Artzapeko bazkidien artean. Baita ere bi bale emango dira, zozketatuko dira, Glukuak, eta irabazleak hanen saltokian halko du bale horrekin ematen duna erosi. Eta hori gero mikroipuin horiek baita ere gure webgunean behin jadanak entregatzen dianean jarriko ditugu webgunean ikusgai, zuek irakurri ahal izateko, eta hori, eta irudiak berriz hanik jarriko ditu, bere Facebook horrean. Bai, eta baita ere izango litzateke 17-tik 24 bitartean argitaratuko ditugu. Animatzen zaituztegu, parte hartzera, eta hau motza izango da, 2 asteko erronka bada, eta gero polita da, aukera, lanai emango zaie aukera, lan guztiak argitaratuta egongo diala. Hori da, sormena pixka landu, eta oan jak denbora dakaun gehiago. Batzuk kasuan bai da bestetan ez, baina hori da. Hori da. Sormena landu eta animatu.